Euskal presoak kalera! Euskal presoak kalera! Euskal presoak kalera! Euskal presoak kalera! Kalera! Amnistia osoa! Presoak kalera! Amnistia osoa! Bai, gatazka politiko luzea izan da, urte askotakoa, gatazka politikoa. Beraz, errepresaliatuak gatazka politiko horren ondorio dira. Beraz, preso politikoak dira, ieslari politikoak dira, deportatu politikoak dira, eta gartzela mantentzea erabaki politikoa da. Eta amnistiaren alde egitea, orduan obligazioa zen, baina politikoa zen baita. Gaur, Euskal Herrian, fase bat itxi nahi dugu. Gogorra izan den fase bat eraikitzailea bai, baina itxi nahi dugu fase hori. Eta fase hori itxi ahal izateko derrigorrezkoa dugu preso ieslari eta deportatuak etxean izatea, kalean izatea, gurekin hemen izatea, askapen prozesua elkarrekin bururaino eraman ahal izateko. Independentziaren aldeko prozesuak behar ditu, eta gainean maite ditugu eta hemen behar ditugu gure artean. Eta ziklo bat izten ari gara, udaberriko hau, udako kanpainari heldu aurretik, baina beste alegintxo bat daukago. Hemen sentitzen ari garen hau, hemen bizi dugun hau, hemen daukagun energia hau, proposatzen dizuegu datorren larun batean Frantzia arrestatuko 3 kartzeletara eramatea eta Espainia arrestatuko beste 3tara. Emakumeen kartzela, Roane eta Pikasentera, eta urrunena, Euskal Herritik urrunen dauden beste 4 kartzeletara, martxak antolatu ditu kalera-kalerak. Herri bakoitzak, asinatu dauka ze kartzeleta joan. Importantea da, asko izatean, importantea da, maitatuak sentitzea, sentitzea bakarrik ez da nahikoa, eraman egin behar dugu maitasun hori, konpromiso hori, determinazio hori, eta hitza eman dugula ziurtatu. Gora Euskal Herria eskatua, gora Euskal Herria sozialista!